honetan, Adrian Zelaia, esaidazu zuk zea hausnarketa egin dizun honek guztiak? Bueno, zeintzuk dira erronka nahiko argi dago, orain arte izan direna batez be. Laburbilduz, langabezia eta zorra. Eta epe laburrera begiratu da defizita. Batez be, gero eta garrantzia handiago hartzen ari da azken hilabeteotan, Alderdi Popularraren eguteki elektoralen arabera nahiko aldatu eta nahiko gaiztotu intelako gai hori. Azarki da ikustea aurreko urtean 2005an gertatutakoa, batez be hauteskundiak zetozelako, defizitaren ingurukon baldintza edo zaintza guztiak desagertu edo moteldu egin ziren eta muga guztiak handitu ziren. Eta aurten be, 4-5 hilabetetan defizitarekin berriro arazoak dagoz, baina ez erkidego autonomoen defizitarekin eta ez gizarte segurantzaren presupuestoekin, eta konkretuki gobernuaren, estatuaren aurrekontekin. Oso zuzen lotuta dago arazo hori hauteskundekin. Orduan, ez egonkortasun politikoa oso lotuta egon laike bai aurrera begira defizit horreri aurre egiteko, ala ez egiteko aukerekin. Eta seguru aski baita ere, beraz, Espainiak gobernu bat eratzeko jaso ditzakeen presioekin? Presioa jasoko dira, baina ez dugu aztu behar Europa beze zeuretan dagoen. Orduan, alde batetik, Europaren egoera, nahiko ez egonkorra izango dela instituzionalki. Eta bestatetik, Espainiara begira, egon leiken beldur instituzionala, gehieki presionatzen bazaio oraingo gobernuari. Eta bestatetik, eurek eukiko daben aulesiagatik, igual ez da azten presionatzen lehen uste gendun bezain beste. Joseba Barandieran zeintzen zaizu zuri, zeintzuk dira erronka nagusiak, ze arazo nagusi izango ditu Espainiako gobernuaren ardura hartzen duenak? Bueno, esagun nuke bat nator Adrian egin. Erronka garbi daude, nagusiki langabezia, eta horri lotuta defizita eta bar. Kontua da horri frente egiteko gobernu ahul bat egongo dela. Ziurtasun osoz nik ez dakit zein kombinaketa emango den, baina lehen gehiengo absolutua zeukan gobernu baten parean, orain izango da gobernu ahul eta seguru asko legegintzaldi laburrerako bat. Horrezaz gain, zatiketa politikoaren ondorioz aurrekontuetan bat etortzea ere, gehiengo sendo bat lortzea hortarako oso zaila ikusten dut. Ciudadanos eta PPA segituan batzen ditugu, baina eurek elkartuko lituzken hainbat gauza, esate baterako EAJaren babeserako, nik uste dut eragozpen direla ez. Eta alde hortatik, gobernu ahul horrek presioa jaso arren uste dut ezingo duela Europak agindutakorik bete. Eta pentsa orain arte, petrolio alde izan dugula, interestasak erabat alde izan ditugu, eta nolabait zikloak Espainiaren alde jodu. Eta horrek lehenago edo beranduago baino ahultzera joko du, eta beraz berezko arazoak ekonomiak dituenak laster baino lehen azaleratu egin dira. Bai, nik uste dut zaila izango dela orain arteko politikak modu baten bestean mantentzea. Zuk aipatu esan duzu moduan, orain arte egon den gehiengo osoa desagertu da. Eta orain arteko politikak bere horretan ezin mantentzeak zer esan nahiko du Partido Popularrak egindako politiketan, ezagutu ditugu lan merkatuaren erreforma legea, ezagutu ditugu murrizketa batzuk, ezagutu ditugu hainbat neurri, erantzunak izan direnak, eta Partido Popularrak berak behin eta berriz esan duenak, ezinbestekoak zirela Espainia dagoen tokira eramateko. Zer da ezagutuko duguna? Bueno, epe laburrera jarraituko diren estrategiak bardinak izango dira, baina ez horren estu. Izango dut, sakoneko arazoak bai ebatu barik, hori orain arte gertatu den moduan, baina ez da horren beste eragina edo ez alegina egingo murrizketetan. Eta Europak ez dio presio egingo Espainiari murrizketak egin ditzan dagoeneko iragarri duen bezala? Ikusi behar dugu. Ikusita Europan bertan ze kontesto dagoen, egonkortasun politikoaren aldetik. Eta baita ere Espainiaren inguruan gertatzen ari dena. Portugalen edo Italian ze mugimendu dauden ja eurogunetik ateratzeko eta Espainian bai zurazki hasiko da gertatzen.
ikusi behar da, Podemosen hasierako aldarrikapenetan hori mai gainean zegoen lehenengo momentutik, gero baztertu zuen ziurazki arrazoi hauteskunden arrazoiagatik, igual, orain hasi daike berrio mai gaineratzen ikusita Italian eta Portugalen gertatzen diren, egoera horren aurrean Europa kontu handi zibiliko da gehiege estutzen. Europako desegonkortasuna aipatu duzu, eta aipatu izan da, bai hauteskunde kanpainaren azkeneko egunetan, hain zuzen ere Brexitaren erabakia ostiral goizean jakin genuelako, baita Partido Popularraren emaitzak ezagutu ondoren, agian Brexitak eragina izan duela emaitza horietan jendeak egonkortasuna aurkitu nahi izan duelako, eta iruditu zaiolako agian Partido Popularra besteak baino berme handiagoa eman ziezaiekela. Hori horrela izan daitekeela uste duzue? Badirudi baietz, nahiz eta nik egia esan pentsatzen nuen polarizatzen lagunduko zuela, ez? Eta alde hortatik Podemosi emaitza hobeak aurrik ikusten izkion, baina bistan da alderdi popularrak, ez da egite emaitza oso onak lortitu dituen, baina alderdi nagusia dela, gauza bategatik edo besteagatik, baina kontua da ez duela botere nahikorik orain arte bezala politikak ezartzeko. Alderdi popularra iritsi zen abenduko hauteskundetara zergak jaitsiz. Eta zergak jaitsi zituen arrazoi elektoralista argi batzuengatik. Kontua da, denbora hortan, defizita loditzen jarraitzen dugu, zorraren arazoak hor jarraitzen du, eta Europako Banku Zentralak eman dezakeen babesak bere mugak ditu. Horri aurre egiteko garaian, esate baterako zergak igotzeko behar bat sortuko balitz Espainian, oso nekeza da, gaur egun, dagoen zatiketa horrekin, hortarako babes bat lortzea. Esan dut, alderdi espainiarrak batuko dituen edozein gauza, zaila egiten zait irudikatzen, ez bada Kataluniako gaia, eta horrek arlo ekonomikorako, ez dakar. Batzatuz, Adrian? Bai, gutxi gara, bai. Brexitari buruz interpretazioak egiteko zurazki goizeki da. Gauza da, lehenengo reakzioak, burtsa, kotizazioak... Bai, orantxa aztertuko ditugu guztiak, diren, eta beste gauza da epertainera. Eta hori askoz garrantzitsuago izan daiteke, baita Espainian ere. Erresuma Batuan eta Europan gertatutako aski igual gero hitz egingo dugu, baina Espainian bebe eragina itxoen behar dugu apur bat, burtzarena konpentsatu leike, epe laburrera, egiturazko arazoak ahaztu gabe, eta burtsa eta kotizazioena, eta Espainiaren sakoneko arazoak jarraituko dira, izaten gutxi gora beraz, ziren moduan. Itzegin entzagun Erresuma Batuan Brexitak eta Erresuma Batuak Europar Batasuna guztiak ekarri duen zurrunbilo politikoari berehala heluko diogu, errotetarekin ere berehala itzegingo dugu, baina Joseba eta Adrianekin ari garelarik, lurrikara sortu du lehenengo orduetan behintzat, bai burtsetan, bai divisa merkatuetan, pixka bat etorri dira gauzak bere onera, baina... Itxure batean bai, baina bizpairu egunetan urduritasun handia eragin duela, gola bera eta kalera handiak finantza merkatuetan, eta horrek beti dauka gero isla bat gerora kontsumoan ere, ez? Alde hortatik, egon gaiztasun edo ziurgabetasun giro hortan urreak gora egin du, oiden bezala eta bar, nik uste dut oro bar, inbertsiorako eta Europako Juncker plan ontarako eta bar, ez dela bat ere berri ona, batez ere, 2 urteko epe bat zabaldu daitekelako, negoziaketa bat aurrera ateratzeko, eta azken finean, ez da ezagun aztu, Europako bigarren ekonomia, nolabait, bazter batean uzten duen jokaleku batean gaudela, ez dut uste isolamentu hori muturrera eramango denik, ez alde batek ez bestek, ez daukalako hortarako interesik, ez? Baina, hasiera bateko reakzioak politikoki behintzat nahiko kezkagarriak dira. Juncker plana aipatu duzu eta kasualitatez, Europako Banku Zentralak aste betean merkatura bota dau Juncker plana bezain beste. Juncker plan osoa bezain beste, 21 mila milioi bota dau merkatura aste betean Brexitari aurre egiteko. Konparatzeko ze motako zifra mugitzen dira ekonomia realean eta ekonomia finanzieroan Europan. Euskal Herriari begira, ez eragin izan dezake Brexitak? Espainia eta Frantzia zarago, Erresuma Batua da Euskal Herriaren 3. bazkide komertziala. Eta hori asko da. Esportazioen 108 bueltan baldin magabiltza esate baterako, hori zalantzan egotea, hau da, harreman komertzialetan zein arau ezarriko diren, zein lege izango diren baliagarri eta bar
zalantzan dagoenean, hori ezin da inola ere berri hona izan. Hortaz gain, harreman fluxu migratorioetan ere, hainbat Euskal Herritar gazte dira, erresuma batura joaten denerak, ingelesa ikastera, lan egitera. Eta hori guztia nolabait zalantzan jartzea, nik uste dut berri txarra dela, eta kanpoko inbertsiotarako ere, inbertsio handiak egiteko garaian, pentsa esate baterako Iberdrola batek nolako danbatekoa jaso duen bursan, eta hain ikuskizun dago, han egindako, han hartutako arriskuak eta zenbaterainoko etekin emango duten. Ez, nik uste dut edonorentzat horrelako gertaera bat, printzipioz paralizante edo izan liteke. Bueno, hala ere nik uste dut garrantzitsuena da oro har estrukturalki ze ondoriak izango dituen Brexitak ez erresuma batu, eta oro har Europan. Europanentzat aukera estrategiko bat izan daiteke gure ustez aurre egiteko hainbat arazo estrukturalari, hau da, sektore finanzieroen egoerari, ekonomia produktiba berpizteari, eta oro har Europak duen erronka geopolitikoari aurre egiteko. Oso zaila esan horri guztia ondo bideratzea erresuma batuan barruan egonda, eta Brexit neurri batean aukera estrategiko bat izan daike Europa nolabait berrera ikitzeko eta bere sakoneko arazoi aurre egiteko. Bai, ez bat nator, baina bintxa, Italiako bankuen kasuan esate baterako, Brexitaren arira piztu da 40.000 milioi euro behar ote dituzten zurrumurroa, ez? 40.000 milioi euro da Espainiako bankiak behar izan zituen diru laguntza publika gutxi asko, ez? Hau da, horrelako gertaera zehatz eta momentu bakarreko batek nabarmentzen ditu, finantza erakunde zenbaiten bilanetan edo balantzetan, zer nolako arazoak egon litezken ezkutuan, ez? Eta beraz, Europak premiazkoa du bere bidea aldatzea eta finkatzea eta azkar gainera.